eterna gratia, que tu creasti pectora, Deo Patris et gloria, et Filii quia mortuis, surrexita Paracletum, in saeculorum saecula. Amen. Eta eginen dugu orain konjuros, pues sorte ona izateko eta gure etxeak, gure lanak ere bedeinkatzeko. Lenda bizi ekialderantz, hacia el este. Bai, gainera. Jauna zurekin Eta zure espiritu Cristo baina San Mateoren liburutik Aintza zuri jauna. Jesus txalupa sartu zen, eta ikasle jarraitu zioten, eta horra non sortzen den ekaitz haundi bat itsasoan, ur palastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz lo zegoen, ikasle beraren gana jo zuten eta esnarazi izanez. Salbagaitzazu jauna, galduak gara. Jesuek ordun, zeren beldur zarete siniste gutxikook, eta jaikita aizari eta itxasari agindu zien, eta bere aldi ederra egin zen. Jaunak esanan. Eskerra zuri jauna. Igualderantz, San Marcosen liburutik. Aldi hartan Josuek esan zien, jainkon erreinoa lurrean haziare egiten duen gizonean zekoa da. Gizona lo dago, gabaz, eta jaikitzen dago iztean, hazi arnaitzen da eta azten doa, eta gizonak ezakin nola. Bere-berez ematen du lurrak uzta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Mira para allá. Igual. Segi. Orain, hacia el oeste, mende beren. Lasai, segi aurrera. San Lukasen liburutik. Orduan, zuek parabola hau esan zien. Zuetako batek, 100 ardia izan eta balgatzen badu, ez aldala 89ak larrean utzita, galdutakoaren bila moaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik taitxere iristean, laguna eta uzeko ereitua esaten die. Poztu zaitezte ireke, aurkitu du galdu zeidan ardia. Haranik esan, poz handiago izan den da zeruan bihotz berritzen den bekateri bakar baten gatik, bihotz berritu beharrik ez duten 99 ziltzekatik baino. Jaunak esanan. Eskerra zuri. Igualderantz, San Juanen liburutik. Jauna. Jesusek esan zien, inaiz egiazko matxondoa zeneraita maastilaria. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak imatu. Frutu gehiago eman dezan. Zaudete nigan eta nitzuengan. Haienak ez dezake berez fruiturik eman matxondoan ez badago. Ez da zuek ere nigan ez bazaudete. Jaunak esanan. Eskerra zuri jauna. Bedeinkapen otoiza, ondasun iturria zaren jainko jauna, apalki eskatzen dizugu gure lurrak talanak emankorrak izan daitezela, eta zure doainez poztuta, zure gorespena beti abez dezagula. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Sartu gaitezen. Bai, pizka momentu, Ure behinka. Sante Micael, ora pro nobis. Sante Maria, ora pro nobis. Santa Micael, ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Zugaran nebeza, aikaren itasunere, Espiritu Santu izenean, jauna zuekin. Jauna,
fortuna handia guztirentzat. Gaur ospatzen ari gara Jesukristoren piztuera, eta hemen dugu bere mezularia San Miguel. Ekartzen gaitu Jesusen berri ona piztu da, eta gu egunen batean gure. Eta bizi, aitorra ezagun bete kantuak. Erruki jauna, jainko guztitzantxoa, eta gure pekatua barkatik, eraman gaizala betiko bizaran, egin dezagun otoz. Jainko guztiona, urtero lehitzen gaitxutu jauraren piztueraz. Iguzuru lontan ospatzen dugun Paskoak, izan bezala bere betea zeruko Paskoan. Jesukristoren bitartez. Amen. Zantzunen dugu, apostolen. Egun haietan, Pedro eta Juan tenplura zen, arratsalde erdiko otoizera. Tenpluku ate ederra esaten ziotenaren sarreran, jaiotzatik errena zen gizon bat zegoen. Egun hori ipinoi zutenan, tenplura sartzen zirenei limosna eskatzeko. Pedro eta Juan, tenplura sartzen ikusirik, limosna eskatu zien. Pedro eta Juan begirak ditu zizkion eta Pedrok esan zion, begira guri. Ura begira jarri zizaien haiengandik zerbait hartuko zuelakoan. Pedrok esan zion, ez dut zilarrik, ez urrerik, mino dudana hemengo dizut. Jesukristo Nazaretarren izenean, jaiki eta ibil zaitez. Eta eskuineko eskutik heldurik, jaikiarazi egin zuen. Bapatean gizonaren oinak eta orpoak sendotu ziren, jauntzi batez zutitu eta ibiltzen hasi zen. Eta bere oinez sartu zen tenplura apostolekin batera jauzika eta jainkoari goraka. Herri guztiak ikusi zuen ibiltzen eta jainkoa goratzen. Eta ate derraren ondoan eserita limosna, eske egoten zena berazela horturik, harrita zur gelditu zein gertatuagatik. Jesukristoren bitartez, jaunak esana. Kanta jaunari lur guztia, egin alaitzu arenaria. Oztu zaitez zeriozez, jaunaren bila zabiltzatenok, gorezazue jauna, deieginaren izenari. Kanta jaunari lur guztia, egin alaitzu arenaria. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristo Evangelioa San Lukasen liburutik. Aintzat zure jauna. Egun hartan bertan, hasteko lehen egunean, Jesusen bi ikasle Maus izeneko herrixka batera zihoazen, Jerusalendik 11 kilometrora. Jerusalem gertaturiko guziez mintzo ziren elkarrekin, eta hizketan eta eztabaidan ari zirela, Jesus berbera hurbildu zizaien eta haiekin zihoan. Haien begiak ordea itxu zeuden, eta ez zuten ezagutu. Jesusek esan zien, zertaz diharduzue hizketan bidean elkarrekin? Haiek gelditu egin ziren, aurpegia ilun, eta bietako batek Kleofas zerizanak erantzun zion. Zu izango zara, Jerusalemen egun hauetan gertatu dena jakin ez duen kanpotar bakarra? Jesusek galdetu zien. Zer gertatu da ba? Haiek erantzun zioten. Nazaretako Jesusi gertatua, profeta ahaltsua zen, egitez eta izez jainkoaren eta herri guziaren aurrean.
baina gure apaizburuek eta gintariek heriotzara kondenatu dute, eta gurutzean josi. Guk uste genuen har askatuko zuela Israel, baina bada 3 egun hori gertatu dela. Egia da gure arteko emakume batzuek harriturik utzi gaituztela. Goizean goiz joan dira hilobira, eta ez omen dute gorpua aurkitu. Gainera, Jesus bizi dela esan dieten aingeruak agertu zaizkiela, esanez etorri zaizkigu. Gutar batzuk ere izan dira hilobian, eta emakumeek esan bezala aurkitu dute, baina bera ez dute ikusi. Orduan, Jesusek izan zien, bai zentzugabea zaretela, bai motelak profetek esana sinisteko. Ez zuen bada Mesiasek hori guztia sufritu behar bere aintzan sartzeko? Eta Moisesen gandik, hasi eta profetaz profeta, liburu santuek ari buruz zioten guztia azaldu zian. Zihoazen herriskara hurbildu zirenean, Jesusek aurrera jarraitzeko keinua egin zuen, baina haiek arren eskatu zioten. Geldi zaitez gurekin, berandu baita eta iluna gainean dugu, eta herrian sartu zen haiekin gelditzeko. Haiekin mahaian zegoela, Jesusek ogia harturik bedeinkapen otoitza ezan, zatitu eta eman zien. Orduan, begiak ireki zizaizkien eta ezagutu zuten, baina Jesus desagertu egin zizaien. Haiek elkarri esan zioten, ez al genuen bihotzaz zutan, bidean hitz egiten zigunean eta liburu santuak azaltzen zizkigunean, eta berehala altxatu eta Jerusalemera itzuli ziren. Han 11 eta hauen agunak bildurik aurkitu zituzten auzi hotela. Piztu da jauna egiaz eta Simoni agertu zaio. 2 ikasle bidean gertatua kontatu zieten, eta nola ezagutu zuten ogia zatitzean. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Zein da albisterik pozgarriena, albisterik zoriontsuena, albisterik oberena. Pues ezakit, Osasuna irabazten duela Champions, edo tokatzen zaigu loteria hemen guizin eta bakoitza €1.000.000 bat, onbi dago, baina hainbeste diruekin, zenbat burua uste, Baina, behar bada, albisterik oberena, da, ja, minbiziaen aurka, aurkitu dute sendakuntza bat, edo. Baina azkenean, pixkanaka zahartzen ari gara, eta azkenean, gure bidearen azkenean dago heriotza. Horregatik behar dugu sendakuntza bat, bino heriotzaren aurka. Eta hori ospatzen ari gara. Jesukristo hil zen, guztiok bezala, mino bera bueltatu zen, bera piztu zen, eta bere eskuaren lotutik gu ere egunen batean. Hori da, ospatzen duguna, Paskoan. Eta hori esaten digu San Miguelek. Badago itxaropena heriotza eta gero. Gu zoriontsu biziko gara betirako. Hori da, albisterik nagusiena. Nola aldatzen da gure bizitza, sinisten badugu badagoela zerbait heriotza eta gero, edo bakarrik pentsatzen dugu, hori, haragiak gara, ustelko gara, eta, hemengo zentzua da, dala tu cuerpo alegría Macarena. Ez, nola aldatzen den bizitza. Eta San Miguel da mezularia. Ángel, esan nahi du hebreoz, mezularia.
gu ere beste San Miguelek izan behar gara. Gu ere Jesusen piztuaren mezulariak, Jesusen alaitasunaren mezulariak izaten algara. Badago hainbeste eta hainbeste jente, hemen guizin, gure artean, gure familietan ere, bere fedea galdu duena, haupena. Pues gu ere, San Miguel bezala, gauza arraroak ez egitean, pelmazo edo pesadok ez egitean, bino gu ere, gure bizitzarekin, gure alaitasunarekin, gure testigantzarekin, San Miguel bezala, piztuaren mezulariak izaten algara. Eta orain zutik, pues esanen dugu gure eskaria pala. Lehendabizi eskadezagun Elizaren alde, gu kristaun guztien alde, Jesusen mezulariak, piztuaren mezulariak, San Miguel bezala izan gaitezen. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Pakeren alde, orain iruditzen da badago tregua bat edo ezakit, bueno, iranen. Eskadezagun hango pakean, bino hemengo pakean gure bihotzekoa. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eskadezagun sufritzen alde, gaixo dauden alde, etxerik edo lanik ez duten alde. Eskadezaiogun jaunari, eta San Miguel badu debozio sakon bat gure artean, gure herrietan, hainbeste eta hainbeste jende, gure erbasoak, pues San Miguel gurtuz zuten, eskadezagun gure hildakoen alde. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hau dena, eta gure bihotzetan daukaguna eskatzen dizugu Jesukristoren bitartez. Regina Celi, letare, aleluia, guiaque meruisti portare, aleluia, resurrexit, secundixit, aleluia, ora pro nobis Deum, aleluia. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan, jauna goresteko eta gizona saldatzeko. Ona jauna, gizon emakume guztien salako eskainitako opari hau, eta mai duzu gorpuz animen osasuna. Jesukristoren bitartez, jauna zuekin, eta zuekin, espirituarekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, kida bai eta zuzen zu jaun hori beti gorestea bino poza hundiagoz, Kristo gure Paskua hilita eskaini izan den egun hontan. Bera da munduko pekatuak ondudun egiazko ebildotxa, bere eriozaz gure eriozaz ereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik Pasko pozuz gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingero guztiak ere, horregatik dute beti, zurein zaren gorespena kantatzen. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeru eta lurra goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru horietan, osana eta goralpena. Beheinkatua orain eta beti
gure gana datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana goralpena, bere inkatua orain ta beti gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu bada hogeita ordek zuri espiritu isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bereko goz buruzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Arzazu eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuen zate mango dena. Azalondoan berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Arzazu eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kalizadaka, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, nire eta biztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri hona. Horretik jauna zure semearen eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia, eta sainkaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorpuz olak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure liza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Florentzio gure gozainarekin, taligizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, guiziko difuntu guztiak, ar izazu zeure arpegeren argitan, erruki zakizkigu arren, guztio betiko bizieriz ezagun, Jainkoarena Maria dotxarekin, San Jose haren senarra, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean goresta izagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jaita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzak egin dira kutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure nagia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako bian, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen dihegun ez gero, ez gaizazu ziten taldigan erortzen, baina atera gaizazu gaizetik, atera gaizazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen,
eta estualdietan sendo. Betiko zoreraren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure jarezu erreza, zureak oske aindarra, Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinisnari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zulizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi, eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, emaio zue pakea elkarri. Hangoikoaren bilbotxa, zuken zendezu munduko pekatua. Jauna, hangoikoaren bilbotxa, zuken zendezu munduko pekatua. Erruki jauna, bilbotxa, munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunani ez nahi zinor zuri esean sartzeko, ezazu izu bat eta sendatuko naiz. Biozilun, ara Jerusalenen, eren egun Jesus hildena, eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, diotukun hitzekin, Ertuta gaua, iluna, gurekin. Egin dezagun otoez. Hartu dugun sakramentunek garbi gaizala jauna pekatoren zaharkeriatik eta gizaki berri egin gaizala. Jesu Kristoren bitartez. Eta orain, musu bat, mango diogu, aingeruari. Bai. Bere ikasen jangoiko guztitu da, aitak eta zuneak eta zuritu santua. Goazte jaunaren pakea, aleluia, aleluia. Ezkerra jangoikoari, aleluia, aleluia.
izan beti tronutzat, aralar mendira. Agur Mikel aingeru, agintaria Torion dia, izan beti tronutzat, aralar mendia. Bakarrik nahi dugure, Juanpe jangoikoa, fede bat bataio bat, Bilbo batu zoa. Oazu izitik, aingeru santua, Jerua iristeko, emaiguzu eskua. Agur Mikel aingeru, agintaria ondia, izan bedi tronutzat, aralar mendira. Muxo bat, eta ja. Gora, gora! Eskerrik asko denoi.